gogoratzen naiz bisita hortan, ja urduri eta uta bestea, eta askoz Martutene askoz ere kartzela lasaiagoa ze. Eta nik esan niona, bukaeran esan nion, mote, aldeinin behar da hemendik. Eta harri gara jadabeak esan zian hitzetik hortzea, hortan nahi nauk. Gaur, ahaztu aurretik, 1985 egingo dugu salto. Euskal Gatazkaren gordinenean, 37 pertsona hil zituen urte hartan etak, Galek 11. Egun grisak ziren haiek, baina urtero legez, uztailaren 7an, Iruñako Sanferminak normaltasun osoz ospatu ziren. Uztaileko beste klasiko bat, Frantziako turra. Etxe guztietako telebistetan ikus zitekeen arratsaldero. Egun honetan ordea, etzen albiste ikusiena izan. Donostiako Martutene kartzelan Imanol Lartzabalen kontzertua antolatu zuten. Zuzendaritzaren onespenarekin festagiroan egintzen ekitaldia, baina bukaeran ezustekoa. Etako 2 presok ihes egin zuten. Kontzertua bukatu ondoren, bafleetan ezkutatu eta ona iritsi ziren Iñaki Pikabea eta Joseba Sarrionandia. Egia auzoko pisu honetara. 3 hilabete eman zituzten hemen, iparraldera ihes egitea lortu zuten arte. Martuteneko ihesaldia. Belaunaldi oso baten memoria kolektiboan giltzapetuta geratu den gertaera. Ez dakizu, nola sartuko zaren, kabituko zaren, momentu hori, hola pixko bat, ez jakintasunean bezala, ez? Ez gaude bituta, ez, bapeletan sartzeken eta hola. Bazen. Zekiten beste kideak, inbezutela tapa jarri, tapatu eta sartu furgonetara. Kanpoan atera ginean, aldatzean, velozitateak aldatzean. Bueno, dio, eskalean gaude, ez? Iñaki, berriz ere Martutenen. Bai, kanpoaldean. Kanpoaldean. Hori garrantzitsua da, ezta? Hombre, barruan egotea ez da xamurra, Ze oroitzapen ekartza izkizu eraikin honek? Espetxe guztiak daukaten oroitzapen txarra alde batetik, ez?
baina, bueno, gero beste alde batetik bazen alako irikitasun bat hemen, eta orduan, aukera hori eman zigun, ez? Besteen artean Imanuelen kontzertua, ez? Montatzera edo, ez? Bueno, edo behintzat onartu zuten, ez? Hori egitea. Xoritua nuatua biegalez zairia, Espainiala juaiteko elirra dibortia. Nola iritsi zitzaizun zuri, ihesaldian parte hartzeko proposamena? Bueno, proposamena, besterik gabe kideak aipatu ziaten, hau zeok, montatua, eta, bueno, jode, sorpresaz, hartu nien. Holakorik espero, ez? Hasierako planean, ez zeunden zu. Ez zinen zu irten behar, Joseba Sarrionaldiarekin. Trasladatu zuten beste bat, zegoen, eta orduan, geratu zen libre, bi ofreziren, bi persona behar ziren. Sarri hor zegoen, eta, bueno, beste bigarren bat behar zen aukeratu. Orduan, aukeratu baino gehiago ingenun, sorteoz. Bueno, hartu eta, nahi tokatu zizena. Ze posiziotan, deskribatu nola sartu zinen, nola zeunden da? Kuklila zen odola, ez? Izatean koniko izatean, orduan baduzu igual goiko partea zeago. Baina horrela, horrela, ez horrela. Yo recuerdo que, como me propusieron, que había oportunidad de sacar a 2 presos de la cárcel de Martutene, y esa idea, pues, me fascinó, vamos. Y quitando todos los miedos que podía tener, que los tenía, y muchos, pues, adelante con lo que hiciera falta, de dejarles la casa. Ese era mi ofrecimiento. Mi compañera estaba de acuerdo. Eskutaleku moduan balio izan zuen pisu hontan urtebeteko haurtxo bat zegoen. Ez zineten beldur? Hubo días, pues, bastante con mucho nerviosismo. Vamos, que estaba toda la mañana sonando sirenas de policía y, claro, piensas, van a venir a por nosotros. Porque, vamos, no... El miedo es libre, ¿no? Sukalde hau etzen nuen gogoratzen? Eniz gogoratzen, kida. Ez nahiz gogoratzen. Bada alako sensazio berezia, ez dakit. Ez dakit. Duela 35 urte, ate hori gurutzatu zenuenean, ze? Jode, sartu ginen urduri, ez dakit urduri, eta pentsatzen, ez genuen ezagutzen. Ez enengo familia, ez enengo jendea, eta orduan, bueno. Maiko berezia zen, berezia. Ez nahiz gobatzen, jode. Ez nahiz gobatzen. Ez nahiz. Irutzen zait ez da alde bati txikiago dala, ez da orduan baina, ez da. Garai hartako sensazioa, ez da zala handiago zala edo, ez da. Hementxe, Sarri eta zu? Bai, uste dut, bai. Danetik egiten genuen telebista ikusi, batzen eiz, garai hartan zala kotxe fantastiko dago zerbait. Eta, bueno, gero aurrakin, jolasten ibiltzen ginen atzea eta aurrea, irati zuen izena,
Eta berarekin ibiltzen ginen, hor jolasten ginen, eta gero ibiltzen ere bai, irakatsi genion, eta horrea. Eta orduan bere algarak, bere postasun horre, guri ere eragiten zigun alde honean, ez? Alde honetik, ez? Eta behira, ze politia, zaten du, etxe honetara etortzen direnak bere etxean daude. Hori esaten du. Orduan, honea etorri ginen, eta etxe honetakoak ginen. Los 3 meses pasaron sin salir del piso. Desde el día aquel de San Fermines hasta después de las regatas que estuvieron aquí, pues fue entrar y salir, nada más. Y hablábamos de cualquier cosa que ocurriera en el día. De aquí solían ver los fuegos artificiales, la Semana Grande. Nik ez dut uste, edertasun hau orduan apreziatzen genuenik, ez? Eta ikusteko aukera hola zabalik egon da, ez genuen aukera hori. Ikusten baina zirrikituetatik edo... Hau dana ez genuen ikusten, Garai hartan. Ez ginen hola jartzen, hola ateratzen. Zergatik ez zineten jartzen? Inorez ikusteko. Pues muy a la mañana alquilé un coche y aquí mientras se preparaban yo me hice ya muy cercano a la hora que teníamos que salir, me hice el viaje de aquí a Hondarribia y volví. Y cuando volví ya entramos todos en el coche e hicimos el viaje de verdad. Íbamos en los asientos de delante, iba mi compañera con Irati en brazos y los 3 iban detrás. Llegamos a Hondarribia, abajo de la parte vieja, y Sarri salió en busca de los Modelaris. Cuando los encontró, volvió y ya subió con los otros 2. Y nosotros hicimos calle estrecha y fuimos a pasar el día a Navarra. Y fue un día, bueno, indescriptible, vamos. Que quedamos más anchos que panchos. Sí. Zuek ez dakizute zer den betikoak bizitzea. Pausaleku bat ez dugula egunerokoak jarraitzea. Beharrezkoak... ¿Quiénes eran los organizadores? Bueno, yo no sé exactamente. A mí me contactó una persona con la que yo tenía mucha relación aquí en Donosti a nivel de círculos intelectuales y literarios y esto, y con la que tenía confianza plena. Entonces, él creo que fue el que organizó. ¿Puede ser su nombre? Sí, bueno, fue Miquel Ángel, sí. Miquel Albísula, pues muy grande, muy amistosa y muy grande. Yo la admiro mucho como escritor y como persona. Gure harremana Mikel eta Mikelen bitartez Sarrirekin literaturarekin zer ikusia zeukan. Osea, bueno, garai hartan ez ginen gehiegi arduratzen horretaz. Preso zegoen eta altzan neurrian, ez dakit, nolabait kulturalki literaturaren aldetik Sarri elikatzea zan gure helburua, liburuak eman, harremana hortara mugatzen zan.
nik dakidala bintzat, klaro. Ze gauza bada guk denok genekiena eta gero Mikelen buruan zegona, ez? Osea, hori ez gendun jakin, eguna iritsi zan arte, ez? Esan edut, etzun inor komprometitu historia horretan. Beren eskalaguna, garai hartako eskalagunak ere ezertxore etzekien. Osea, inork ez genekien ezerre. Ezerre. Osea, izan zan berak, bueno, norbaite jakingo zun, ze laguntza eukizun. Hori garbi dago. Baina bere gertuko ingurua, baina arrastorik ere ez. Gauza asko etortzen zaizkizu burura momentu horretan ez. Alde batetik poza. Azken finean, presoaren helburu edo, bai, helburutako bada, kartzelatik ateratzea. Beraz, preso bat kartzelatik atera zuen. Nor eta Sarri, idazle bat. Harritu gintuen momentuan, bai, sorpresa izan zen, ez. Zesan nahi, orduan, derrepente, ulertzen dituzu gauza asko, hainbeste bisita, hainbeste zakitzen bat, gauza batzuk enkajatzen dizute. Gero, bere logika zeukan Mikelek hori egitea. Zegia da, azkenengo urtetan, behar bada ideologikoki bere konpromisoa, gero eta hundiagoa zan, zentzu horretan, eta orduan, hau nik uste dut izan zela, konpromiso horren ondorio bat, ez. Nos llamó Imanol para una actuación más. Entonces, en principio, nos dijo que era el 7 de julio y que era en la cárcel de Martutene. Y que era por la mañana y, bueno, que se pondría en contacto con nosotros el organizador y que hablaríamos de los detalles. Entonces, evidentemente, yo le dije que sí, que perfecto. Unos días más tarde me volvió a llamar Mikel y me comentó que había un cambio en el plan y era que en vez de cantar únicamente Imanol, iba a haber un grupo de teloneros. Nosotros íbamos con nuestra furgoneta y había otra furgoneta en la cual teóricamente iba el material del grupo telonero. Entonces yo ahí ya empecé a ver alguna cosa un poco extraña, porque resulta que dentro de la furgoneta solo había 2 altavoces súper grandes, unos baffles de graves, que en principio sin el resto de equipo no sirven demasiado para gran cosa. Había esto y un bajo que, por cierto, tenía 3 cuerdas, porque una la tenía rota, ¿no? Y bueno, nosotros subimos el material normalmente y cuando estábamos arriba Mikel nos dijo que el batería del grupo se había puesto malo y que no sé qué y que no sé cuál y que no iban a tocar los teloneros. Entonces Imanol lo hizo estupendamente y la gente aplaudió como loca. Entonces, bueno, no, en lo artístico digamos que la cosa fue bastante bien. Entonces nosotros terminamos de recoger todo y recuerdo todavía que el control de salida de la cárcel, pues entró un policía, miró así un poco nuestra furgoneta, yo hablo de la nuestra, supongo que la otra fue lo mismo, y dijo vale, hasta luego y adiós, nos fuimos. Sentimos nosotros molestias. Zure segurtasunerako ari gara lanean. Euskal Herri osoaren Fui a mi casa, era 7 de julio, San Fermín, y era un chavalín, era muy joven y tenía muchas ganas de salir con mis amigos. Entonces comí y en el telediario me enteré de que se había producido la fuga. Entonces pensé un poco qué es lo que había y directamente, bueno, decidí irme y estar con mis amigos esa tarde. Entonces, y yo no sé, pues yo volvería a casa a las 11 o las 12 de la noche. Y bueno, básicamente a las 4 de la mañana vinieron a detenerme, ¿no?
Entonces hubo un registro en casa, tal y cual, os podéis imaginar el susto y nada, nos llevaron. Nosotros estábamos incomunicados, entonces realmente yo a Imanol no le vi hasta que 3 días más tarde nos llevaron al juez. Y entonces, después de salir del juzgado, fue cuando le vi. Barruan desente, tratua eta desente izan da. Nik uste, ez da egite, famoso izatea zerbaitetarako balio duela, eta horregatik, desente izan diela nirekin, eta besteekin ere bai, beste 3 Josuren ez dakit. Eta gero, barrun, kalabozotan, hori, babetikoa, nahiko triste, eta atzo polizia armadako bat sartu zenekin, esanaz kabroi bat nitzela eta matxakatu nahi nindela. ¿Qué salís? ¿Ningún cargo ni nada? Sí, libertad sin cargo, sí. Joder, pues me parece una injusticia muy grande. Vale. ¿Y os han dado comer y subiendo? Yo no he comido nada, porque esos bocadillos de dormir allí en el suelo, en una celda llena de mierda y de orina. Hasta ayer. Trato arriba bien, arriba hasta cervezas y hasta café y copas. Abajo, pues el típico, según la hornada y según el mosqueo que tuviera la gente contigo, ¿no? Uste duzu, Imanolek bazekiela Mikelek eta Sarrik prestatuta zuten ihesaldia? Pues no sé. Yo la verdad es que eso no sé. Yo personalmente creo que no lo sabía, pero no puedo asegurarlo. O sea, y creo que para decir algo con cierta base tienes que tener información, y yo esa información no la tengo. Txampon berri ezerosieta amodioen jokora oestutan ezaten ginen itsaslamien alzora. Kantalizunen alegrantzia, akordeoien tristura, ez garegundo aitzuliko, oroimeneko portura. Bueno, ni Martutenen hasi nintzen, euskarako klaseak ematen. Orduan, atiak eta zabaldu zituzten geixio, eta orduan, elkarte drogak eragindakoen elkarteen eskutik, horrea junginan, gure aportazioa edo ematea. Eta kartzelan irakasle lanak egiteaz gain, hementxe bertan, Irungoa eka euskaltegi hontan ere? Hemen ere, 2 gauza kointziditu zuten. Hemen ere irakasle hasian nintzen, orduan edo urte bete edo lan eraman, eta justu garai hartan, hilabete hortan ustote izan zela, uztaileko, udako ikastaro trinkoak hasi zian, eta hasi zian Fermin eta bere anaia. Orduan, Fermin Muguruza zure klasean. Bai. Eta, horietariko klase batean irten zen gaia, Pikabea eta Sarrionandiaren ihesaldiaren gaia. Hoi igande baten gertatu zen ihesaldia, eta karo, astelehenin klasetan hasi ginen, eta nola ez hori aipatu. Eta gai hori atera zen. Tandikan, egun batzuta, Fermin etorri zela esanez, bani badut asmoa kanta batiteko ihesaldi horrekin. Eta zergatik ez diazu zerbait idazten, han bizitutakoa edo zuk entzuna duzun hortatik. Kanta bere xarma du, Euskal Herrian garai hartan etzen gauza
alaik ere gertatzen. Dena drogak eta bombak. Batzuk akatzen zian drogangatik eta bestiak bombaen eraginez, ez? Eta horlako ekintza batek edo horlako gauza bate asko poztu gintu. Eta euforia punto bat ere eman zigun. Eta kanta hoi entzuten genuen aldiro, parrandetan eta, jendia jartzen zen, ateratzen zitzaion euforia eta indarra eta bazter guztitatik. Imanolen kontzertu batean ihes egitea lortu zuten, bai. Baina historia beste batzuek kontatu zen duten. Bai, hau ez genuen uste historia kontatzen nahi ginenik ere. Hoi, bezakit, momentuko gauza bat zen eta ez genuen espero kantak alako, izan zen urte askotan La canción del verano bezala. Eta, hoi ariketa xume bat bezala. Eta, suerte izan dudu, ze koinziditu nun bi momentutan, eta, laguntzari izan dunaz kanta alai eta euforiko batien, eta horrek posten abasko. Azken aldi hontan, jende hasi dela dantzatzen zarretan, zerbait ikusteko adubi faltak delako zure kuento generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Viva tu. Sarri, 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 viva Goaz. Sarri, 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 sarri a kalera. Sarri, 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 sarri. Cristo marcha David. Sarrion handia zegoen, zure klasean. Bai. Eta uste dut, zure klasea? Bai, hortxe. Hori zen. Hori, ez nahi zuretzin ondo, ezkinen ibili urte batzuk hemen gero horra, gero berriro horra, olako zerbait, baina hori zen. Bai. Horren oso aldatuta dago. Gu ginen, 60 bat edo lan klasean, hor. Da izaten zen, 6-etatik 10-etara. Zeren, lanean eta ibiltzen zirenak aukera izateko, ez? Klasera etortzeko. Eta gero nik gogoratzen dut oso giro kreatiboa zegoen. Ruper Ordorika bemendik zebilen gogoratzen dut. Eta gero gure klasean ere, adibidez, gure klaseko talde batek, eta hemengo beste karrera batzuetakoekin batera sortu zuten Aizu aldizkaria orduan, ez? Zein zen Sarri eta zure arteko erlazioa unibertsitate garaietan? Ikaskide moduan, eta gero, Durangaldean, ez dakit, piropolitikoan, juergairoan, eta... Kuadrilla bat osatzen zen duten? Kuadrilla bat zuzena ez, baina, holako antzeko, eske buntu guztiak inubiltzen zen, batzuetan juntatzen ginen, beste batzuetan, pizka giro zabala zen. Nik Sarrion handia Bilbon ezagutu nuen, eta beti lotu izan dut Sarronandia garaiarekin eta Bilborekin. Esan beharra daukat, oso garai zoriontsua izan zala. Bilbo garai hartan guretzako izan zala benetan aberri bat, oso ondo sentitu ginela. Askotan elkarrekin hitz egin genuela. Eta gero, batzuetan, txangoak ez, eskursioak egiten genituen. Bizkaian barrena, Nafarroan barrena. Atxilotu eta gero, ni Barcelona nengoen. Barcelonara Juan Berrilla nintzen. Gainera esan beharra daukat, nik Bilbon alokairoan edukitako pisua utzi niola berari. Eta pisu horren jabea aspaldiko antzinako gudari bat. Gudari horrek esan zidan, nik asko sofritu dut,
nire garaian, eta orduan ez dut, nik ulertzen dut, baina ez dut gure, hola esatezun. Inolako arazorik eta, lasai, zen jo, etorrekoa motil honek beste ardureik ez du, bagarrik literatura eta idatzi eta poesia beste ardureik ez du, lasai bili honekin. Oso naze, handikan 15 honetara egunkaria zabaldu da ikusi nun, harrapatuak eta zeak eta goita. Laugarren mailan zeundela, zu atxilotua izan zinen? Biok, bai. Biok egun berean, gau berean, bai. Joseba Sarrionandia eta zu? Bai, eta beste mutil batzuk, bai. Ni izan nintzen neska bakarra, baina izan zen azaroaren 13an, 80an. Eta, gauez edo, goizaldean edo atxilotu gintuzten eta karri gintuzten ona Bilboko indautxura. Uste dut komisaria hartan, indautxuko komisaria hartan, Sarri bera ikusi zenuela? Bai, elkar ikusi genuen. Eraman ninduen polizia bate galdetu esan zidan, ¿conoces a ese? Da esan nio, sí, estudia conmigo en la universidad. Da berak esan zidan, pues ese escribe en la revista Zeruko Argia. Ta ni geratu nintzen, claro, esan nuen, nada posible. Garrantzi minimo bat ematea, euskara hutsean idatzita dagoen atentzioa deitu zidan, bintzat, bai. Eta hor ikusi genuen elkar. Atxilotu zuten, espetxeratu, eta, nire aizparen bidez eta oso presente neukan, ez? Eta gero kasualidadea, ikastera joan nintzen unibertsitatera, eta bere anaiarekin ikasten, koinziditu nuen unibertsitatean, eta orduan, ja etxeko bihurtu zen, eta batean, bian ezagutu entzun nuen berataz, eta 3an ja estutu genuen harremana gehiago. Etxe elizetan otoitzak, betiko otoitzak, neguko kearen antzera. Leun igotzen, Martin Laraldez da sekula... Ni Portora behin joan nintzen. Portora joatea zaila zan, baimenak lortzea, gero bisitak astean zehar ziren, zailtasun handiak zeuden, oso espetxe gogorra zan, ez? Ez zeukaten ezerre eukitzeko eskubiderik, oso liburu gutxi, oso gauza gutxi dena zan oso zaila, eta bisitak ere oso zailak ziren. Orduan, behin lortu genuenean araño joatea eta baimen guztiak eta behin bakarrik ikusi nuen Joseba Puerton, Michel ere orduan, eta handik gutxira pare bat hilabetera Herrerara eraman zituzten. Larogeita 3an ikuste dut urte osoa pasatu zutela txapatuta. Hau da, bakoitza bere gelan, zeldan, ateagabe, bizitagabe eta bat. Izan zen, adibidez protesta bat. Gero zigorrak ere, igual hilabete, zigor gela batean, lurrean lo egiten, eta horrela, gogoratuko ziren komisariarekin, fijo. Oso gogorra izan zen. Gero ja lortu zituzten gauza batzuk, baina sasoiura izan zen, benetan gogorra. Nik Herreran ikusi nuen.
Eta zinez leku bortitza egin zitzaidan, izugarri. Leku bortitza, bakarka, joan izan, halako desertu bat bezala da, ez dago inor da. Gero guatzen naiz, zementuzko, halako bide batetikan, halako pasillo batetikan, sartu nitzala. Eta barrua sartu eta pauso batzuk eman eta ate bat iztezan aurrean, atzean. Eta beste ate bat irikitzezan aurrean, da berriro ere atea iztezan, da beste ate bat irik, hori da hainbat ate pasa beharra zegoen, eta hola. Eta nik behan, ondo bilatu nuen. Baina kartzelak inpresio handia egin zidan, eta batez ere esan barra daukat, eta gaur egun ere arrasi sentitzen dut. Zu kartzela batetik ateratzen zarenean, eta batean La Mancha ez da munduko lekurik geografikoki politena, baina eta guztiz ere iruditzen zaizu leku zoragarria ze atera zara, ate, burnizko ate haien, itxitura hartatik, ez? Elkarri gutun asko idatzi genezkion. Gutun asko, eta esan beharra daukat baita ere. Bere gutunak oso pieza politak, literarioki oso pieza politak, interesgarriak, onak direla, eta unen batean argitaratu egin beharko liatekela. Hala ere, Josebak jarraitu zuen idazten, utzi zioten guztietan. Erakutsiko dizut, nola berak esaten duen gutunean, premioari buruz. Esaten du, ¿sabes que van a publicar un libro mío de poemas para el 24 de este mes? Apitila zen uste dut. Yo no quería publicarlo, ez zuela berak publikatu nahi. Pero era la condición del premio aquel que me dieron. O sea, behartuta zegoela, premioak horri eskatzen zuelako, ez da? Esaten du, es una cosa espantosa. Oso txarra zela, diño. Podía subtitularse la poesía entendida como arma homicida, porque de lo malo que es, cualquier persona sensible se va a caer para atrás y se va a descunar. Y no te hablo más porque no merece la pena, ez? Hor dago beti bere izaera, hor dago. Larre berdeak etxe zuriteak gorriak, jendarme autoa bidean, bai ondizet panopetik. Jendea familia erretratuetan bezala, larritasuneaino perfumaturiko harima erakutsi doia mezeta. Inok ere ez du dena ohitura, dena errua, dena barkamena. Sarri Martutenera eraman zuten, bere neskalaguna oso gaixo egon zalako, eta uste dut, ez dakit bere buruaz beste egiten saiatu zala, edo orduan oso egoera latzaren ondorioz. Ez da batera erreza norbait, ez duten ezer oparitzen, orduan pesatzen du sistemakoak ere izutuko zirela larritasunaren aurrean. Kartzelan, Martutenen egin zituen hile batzuk. Zakite,
ustailaren 7 arte, zituen nire batzu bai. Martutene asko zazer kartzela lasaiagoa ze. Eta nik esan niona, bukaeran esan nion, mote, aldeinin behar da hemendik. Eta harri gara jadabeak esan zian hitzetik hortzea, hortan nahi nauk. Hortan egin bilek, pensatek nun benetan, orduan. Eta gero handikan ez asko ikusi nun, esa, eta orduan, egila zan esan ziana. Eta esaldia botazizunean, serio hartu zenuen? Bai, ni pensatu nun zehose bazala. Pensatu nun, baina... Itxaso zikin bat dela esanez, agian zerua itxaso zikin bat dela esanez. Marisa, gazta denporetatik Joseba Sarrionandian laguna. Lagune. Esaten duzu, itxasoak Joseba Sarrionandia gogorazten dizula, zergatik? Bai, itxasoari buruz asko idatzi du. Itxasoari buruzko poema ederra ditu, testu ederrak, eta, gauza askori buruz idatzi du, baina itxasoa behortze dago. Eta noiz eta nola ezagutu zineten? Durangon ezagutu nuen, alfabetatze kanpaina batean, irakaslenen bilen, alfabetatzean, formazio asko barik, baina bokazio handiarekin eta motivazio handiarekin. Eta ara non, Jose Angel nire gelan zugertatu zen. Juan Antonio Aroma izeneko arduradunak, bultzatzen gintuen bizka bat idaztera, ez da? Irakasleok, lehenengo da bain irakasleok. Baina gero nik esan nion egun batean. Nire klasean badago mutil bat, ni baino hobeto idazten duena, baina asko hobeto. Eta orduan berak, agian animatzen dugu idaz desan. Eta idatzi genuen, eta nik uste dut hori izan zela, argitaratu zen lehenengo bere idazlana, uste dut. Marisa, Euskal Herrian sarri ikusi zenuen azkenaldia gogoratzen duzu? Bai, azkenaldia Martutenen ikusi nuen azken dengoz. Berak aldegin, baino egun batzuk lehenago gainera, bizabiz batiz lortu genuen, zori ona izan genuen horretan, ordu bete bat eman genuenan hitz egiten, berarekin. Eta, zertaz hitz egin genuen, untaz eta hartaz, baina, hitz egin genuen literaturari buruz, orduko liburei buruz, euskararen egoerari buruz. Iesaldiari buruz? Zigun esan. Iesaldiari buruz, egia esateko zigun, zer aipatu. Hiru hamarkadaren ostean Joseba Sarrionandia idazleari aurpegia jarri diogu berriz ere. Habanako Unibertsitatean irakasle arituko dela eta elkarrizketa eskaini die hainbat egunkariri. Arreta handiegirik erakarri gabe idazten jarraitu nahi duela dio. Jose, Joseba Sarrionandiaren berragerpena zure elkarrizketa baten eskutik etorri zen. Nola suertatu zen entrevista hura egiteko aukera? Publikatu zala, Sarrik katedrala bazuela unibertsitatean, eta orduan bera konturaztu zen, prentsa pila bat etorriko zala, eta beldurra sartu zeion, eta nera, orduan, jakinaz nire periodistan kasetalarian nintzala, eskatu zian, zergatik ez diauk, irekin egiten diauk zerbait, eta orduan ala, jendek
tranquil utziko nie, libre utziko nie, ez du bestek etorriko, baik hori skupa bezala, skupa galtzen du, historioa hori egiazki elgarren artean organizate genuen trampa bat, azkenean. Eta nik nahi izan nuen bideo bat egin, eta ez zuen onartu. Eta hori gelditu zen entrevista bat, eta argazki pare bat. Ez da, pare bat, gehiago egin nuen menan, badu alako lortza bat, lortza handi bat, argazkiai buruz. Zuretzat, kazetari moduan, ezinezkoa zen elkarrizketa hori egin eta borroka armatuari buruz ez hitz egitea? Bai, hori bera. Baina nik aspalditik banakien berak ze pentsatzen horrei buruz, importantea zen, pixka bat jendeak, berdin Euskal Herriko jendeak ez, baina kanpoko jendeak eta importantea zen, 30 urten buruan tipo bat agertzen da, denak daki ze kondizionetan alde egin zuen kartzelatik, martutenetik, eta ez da posible gaur ez esplikatzea etakoa zela, eta gaur zer da eta ze pentsatzeukik gauz hortaz. Eta hori zen, beste gabe. Nola joan ziren negoziazio horiek? Lortu zenuen azkenean konbentzitzea? Ondo, lagun handiak era, atzo berean atzalde guzia elkarrekin pastutu dira. Eta nik hartu eman ona ditu nik gustatzen zaidan nola. Gauza bat, harrigarria, nola, sarrik ez duen agertu nahi ez entrevistetan, ez argazkitan, eta da, tipo bat, mahua, kriston simpatikoa, denek sarri maite dute, bai kubatarrek, eta euskaldunek aipagabe, Euskal Herrikoek aipagabe. Eta joango bagina, eta horrela hasi ginen, Olgetan benetan, horrela hasi ginen. Eta, prestatu genuen material hori, prestatu genuen, berak idatzi zuen, edo gure ustez, berak argitaratutako zeruko argiako lehenengo artikuloa, bilatu genuenan gure altxorren artean, eta, zenbait gauza maletarako, martuten liburua sartu genuen, Anboto aldizkaria, berria, eta, beste zenbait gauza sartu genituen maletan, eta, abiatu ginen ilusioz beteta, eta, han zerre aurkituko ez da, nolako sarri aurkituko ote genuen. Bera zain zegoen, gure zain zegoen Habanako aireportuan, eta egia esan berehala ezagutu nuen, ze bere aitaren berdina iruditu zitzaidan momentu hartan, eta errez aurkitu nuen, eta betiko Jose Angel zen. Izarra da, baina beti bezain hurbila, beti bezain atsegina eta beti bezain laguna, ez? Orduan, erreza izan zen gero, ez? Emozio lehenengo besarkadaren ondoren, dena erreza izan zen. Emozio handia eukin nuen benetan, eta berak esan zuen. Ez ara asko aldatu. Aproba loditu egin zara egia esan, baina, asko ez ara aldatu, eta, barregarria iruditu zitzaidan, ez? Baina, bere estilo hori da, ez? Bera horrelako zia da. Ya no puedo más. Gero eraman gintuen baita De Capricho taldekide bategana saio entzutera, bideak edo orduan deitzen ziren, eta behitxe izan zen, neskaku bat arrura, Dani zeneko neskaku bat arrura, han bere pianoarekin, euskeraz abesten, Sarriren poemak, Mirena Gurmea beren poemak, ni emozionatuta geratu nintzen, guztiz emozionatuta. Eta bera ikusten zenan bere giroan eta bere munduan, nahiz eta hainbeste kilometrotara egon, hain herri ezberdinean egon, bera egokituta zegoela iruditu zitzaidan.
deitu zuen, lehenago, eta, bueno, gero ikusi genuen elkarri kalean, Eta, bueno, esan zigun asturianokoa zela, eta hori, asturianokoa zela. Eta, hola, nazi ginen gure harremana. Gure harreman berezia, hasi ginen. Beste izen batekin ezagutu zenuen zuk? Bai, Martin da, bera, guretzat. Eta izaten da Martin, oraindik. Beti izan da misterio bat. Bera oso zila da. Eta batzutan ez du ezer kontatzen, eta orduan ez genekien. Bakarri joaten zen etxera, entzutera gure musika, nire aizparen musika, eta hori, joaten zen, eta gero eta gehiago eramaten zituen euskaldun batzuk, hemendik joaten zirela ara, paseatzera, eta hori, gukenekien ezer, eta orduan bera joaten zen etxera, eta behitu, etortzen naz lagun batzuekin musik entzutera, eta hori. Beti izan zen hori, eta gukenekien ezer. Eta zenolako bizimodua esango zenuke daukala Josebak Kuban? Simplea. Simple, egiazki. Sarri bizi da simpleki. Egiazki. Bere familiarekin, sarri sartzen da kolan, bakizu hemen kriston kolak badaudela, bueno, janaria problema handi bat da, eta gain, bereziki egun hauetan. Eta orduan, etxempla demateko duela ez dakit hilabete bat, sarri deitu alako tienda batetan, kafea badu, nahi du kafea, erosten dea kafea, hori da sarri. Sarri da, denak laguntzen ditu, bere lagunak, errefugiatuak eta kubakoak, eta da, tipo, egiazki simple. Ustaz, bueno, hori da nire opinionea, ez dakit, baina uste dut, sarri Euskal Herrira sartzean harrituko dala. Osea, ikusiko duenean bera norden Euskal Herrian. Eta hori behetzak gogorra izango da. Gogorra. Uste gogorra izango da. Bera bizia inadvertido, bera bizia beste bezala, osea, ez du sekulan auto txiki batekin nabila, zahar batekin, denak auto gehienak zaharrak direko, baina berea da auto txiki simple bat, beti problemekin. Eta esaten duz, bere auto oso ondo dagoela, eta niri esaten dit, ez oso ondo dago kotxea. Nik esaten dut, aldatu, orain dela 3 urte joan ginen aeroportura, eta gainditu ginen kalean botat. Bueno, izan zen historia bat oso potentea. Azkenean gutxi gora berra errezen kotxea, baina kotxea txarto dago. Nik uste dut hain bestibiltzen delako. Ja, como que izoratzen du kotxeak. Itzuliko dela uste duzu? Pandemia bukatuta itzuliko da. Ahora espero dut, nahi nuke, beretzat. Ama ikusi behar du. Atzo, igandean amarekin hitz egiten entzunten nuen, eta ama zaharra da. Naiz da ondo, baina, bueno, bakizu, adin batzutan ezin da geho sobera urte itxaron, ez? Arraro egiten zaizu, zu hemen Euskal Herrian eta beraan, Joseba Kuban? Batzutan bai, batzutan negar egiten dut, Batzutan, ikusten dudanean bere ama ja nahiko zaharra dago. Eta, bai, aita hil zenean, bai, oso mingarria zen. Niretzat, ni negar egiten dut edo zen gauzak. Baina, bueno, bai. Eta orain, pasadan urtean, ikusten nola handitzen den historia hemen Euskal Herrian bueltatuko dela eta zer egiten duen, edo zer egiten duten, antolatzen gauzak, agurra emateko eta hori. Ikusten du da, como, zuzara, oso lasaia eta hori, eta behitu jendea zer asmatzen duen zugatik eta hori. Mitikoa da hemen Euskal Herrian, baina bere buruan bera da, ez dakit, Martit.